genero indarkeria ez da existitzen. Iaz, 57 emakume erail zituzten euren bikotekideek edo bikotekide hoiek estatu osoan. Indarkeriak ez dauka generorik. Indarkeriak generoa dauka, matxista da, eta zoritxarrez egiturazkoa. Familia barruko hilketetan, biktimen 99,9% emakumeak dira. Salaketa gehienak faltsuak dira. Esaldi hori bai faltsua. Erakunde judizialen zenbaketen arabera, salaketa faltsuek eragindako epai irmoak 0,001 dira. Genero indarkeriarekin bukatzeko ezinbesteko da negazionismoari aurka egitea. Horrexek iraunarazten baitu. Mitoen aurrean, datuak. EITB, gizarte transformazioan ekinean.